Atzo ezagutu genuen Siemens Gamesa enpresak itxiko duela ohitzen daukan lantegia eta kaleratuko dituela 429 langile. Zoritxarrez hori aurreikusten zen neurri bat da. Siemens multinazionalak Gamesa erosi zuenean, Gamesa bazen Euskal Berriztagarrien esparruan enpresa nagusia. EH Bilduk salatu zuen erabaki hori, baina Jaularitzak, Tapiak eta Urkulluk txalotu zuten. Guk aurreratu genuen horrek suposatu zezakela etorkizunean, inbertsioen arloan edo enpleguen arloan arriskuan jartzea enpresaren konpromisoa lurralde honekiko, eta zoritxarrez denborarekin berretsi egin da eta hori horrela gertatu da. Momentu latza hauetan Euskal Herria Bilduren elkartasuna adierazi nahi diegu langile guztiei, kaltetutako langile guztiei, eta berresten dugu gure konpromisoa beraiekin batera lan egiteko, enpresaren jarduera mantentzeko eta lanpostuen defentsan. Bai, kasu honetan, eta baita ere arriskuan dauden enpresa industrial guzti guztiekin.